geixenak, egin gendun, konzentrazio guztia egin gendun multiusuan. Baina ingurtian, espero dugu, da, herriko jentea eskatu digu, ez ibiltia aldezarrean, baina bai, aparkatu, inguruan aparkatzea motorra, geurek ona etorten ibili barik, gure eventuan sartzen ibili barik, motorrak eta ikustearren, da zelako ambienti goten da, horren beste motorre goterakuan. Ba, eskarrak motia, eta guk maskuruan bezala hartu dugu olako opari bat, da, pasaran urtean udaletxeak, eta, nahi badezu esango dizutu zentzuk izen diran, udaletxea, Euskolabeko, eurek karri bentxal bat, egun guztian egon zan horre erretzen, da, azkenengo orduan afaltzerako orduan, larun batean eman genduen afaltzeko, guk asoziazio moruen maskurbaz moruan, gero enpresa moruan, egon ziren Metalbide, Irumet, Elektrizidad Biok, Txakoli Arriola, Neumatikos Etxebarria eta Kafez Bake. Batzuk emon dabe dirua eta ez batzuk emon dabe laguntasuna, por ejemplo, Kafez Bake emogan kafia eta geroan kafean debalde hon zan, bertan eventuan, da, bakotxak inen dabena, batzuk ekonomiko bezala, eta beste batzuk, dekena eman dute.